Arratsaldeon, Arrantza Urreta Bizkaia, kazetaria, idazlea, eta oso ezaguna da nontzat, irratiz, bere liburuetatik, telebistan eta hainbat lekutan ikusia eta gozatua bere presentziarekin eta bere esanekin. Eta gaur etorri da bere bidean ikasia liburuaz hitz egitera. Orduan, kaldera orokor batzuk edo planteatuko dizkizuko eta gero zuk bideratu nahi duzun bezala. Ados. Bueno, Arantza, hasteko zure liburuaren generoaz edo formatoaz hitz egitea nahi genuke. Zuk esango diguzu zergatik, pixka bat bitxia egin zaigu, ez? Ez dakigu batzutan kazetaritzan fikzioa, autobiografikoa, zergatik formato hori. Aurretiaz pentsatutako zerbait da edo horrela sortu zen? Ez, urteak eman ditut, nik liburu hori egin nahi nuen. Nere buruari zor nion, banekin liburu hori egingo nuela. Ez nekin ez noiz eta ez nola. Tarduan erabaki nuenean hauxe da momentua, orduan gelditzen zen nola. Eta ez nuen nere burua bakarrik islatu nahi, ze gure Hondarribiko alardea da, mamia, eta ez ni bakarra, talde bat gera. Tarduan islatu nahi nituen beste egoera batzuk ere bai, ez nerea bakarrik. Eta era berean, hortik dator izenburua. Neri, beti gauza bere egitea etzait atsegina. Nahiago ditut gauza berriak. Eta sekula egin ez dudana egin dut liburu hontan. Niretzat liburu honen bihotza da zer ikasi dudan nik borroka honen arian. Hausnarketa hori ez dut sekula egin, ez kazetaritzan, ez literaturan. Normalean, bizi duzun hori islatzen da idazten duzun zertan. Baina zuzenean ahots hori, nire ahotsa, ez dut sekula erabili. Sartu izan dut pertsonai baten edo beste baten barruan. Orduan, izan zitekeen, pentsatu nuen, danetatik pentsatu nuen. Izan zitekeen kazetari lan bat, izan zitekeen hausnarketa lan bat, eta azkenian, ez dakit nola, pentsatu nuen nasketa bat egin behar nuela. Eta nola, ez nuen sekula holako nasketarik egin iruditu zitzaidan nahiko arrazoi. Ez errepikatzea beti egindakoa, eta hola sortu zen. Bururatzen zaizu zerbait, eta ni ez naiz oso idazle hausnarketa handikoa. Nik zenaz egiten dudana. Iruditzen zait, hor bide bat dagoela eta bide horren bila noa. Ez dagoela esan, zein izango litzake biderik aproposena, ez? Iruditu zitzaidan, kazetaritzak usten dizu kontatzen, pertsona batek zer egiten duen eta zer esaten duen. Hortik ezin du kazetari batek atera. Kazetari batek esan dezake pertsona horrek zer sentitzen duen, baldin eta pertsona horrek esaten badio, orduan ahoskatzen du. Baina bestela, kazetaritzak ez dizu usten pertsonaren barrura sartzen. Aldiz, fikzioak, literaturak, usten dizu kontatzen pertsona batek zer esaten duen, zer egiten duen, eta bitartean zer pentsatzen edo sentitzen duen. Orduan nik barrura sartu nahi nuen eta horretarako fikzioa behar nuen, kazetaritzak etzean ematen horretarako bidea. Orduan nasketa bat egin nuen. Txirik ordatu nituen 3 hildo horiek, kronika pixka bat, kontatzen dudana ondo ezagutzen ez dutenentzat, gero fikzioa eta gero hausnarketa. Eta 3 horiek txirik ordatu nituen zenak egintzen ziren moduan, hortik sortu zen. Alarderen gaia danok ezagutzen dugu asko gutxi, noski. Urtero irteten da zoritxarrez esango nuke prentsara, baina orain zure liburu irakurri dugun batzuentzat gordin iruditu zaigu. Esan nahi dute, hain barrutik ikusia eta harritu egin gaitu, ez dakit, barrutik bizi izan duen batek kontatzen dituenak ikusita eta irakurrita, ezta?
ez dakit hor, suposatzen dut hor fikziotik gutxi egongo dela horrelako gauza garrantzitsuetan, ez? Ez, gauza asko gelditu dira kanpoan, nahita nahi ez. Batzuk, nire adibidez gure semeari dagozkionak ez daude hor. Semeak esan zidan, ni ez sartu liburu horretan da, nuen sartu, orduan. Noski, min gehien ematen dizuna, ez da zuri egiten dizutena, da semeari egiten diotena. Eta hori kanpoan dago. Baina gure artean, gatazka horren inguruan gabitzen artean, batek baino gehiago esan dit, bigun egile iruditu zaiola. Egizu kontu, zenbat gauza gehiago konta daitezken. Beraz, are gordinagoa izan zitekeen, ez? Bai, izan zitekeen. Noskite, etorriko dira beste batzuk, Bakoitzak bere estiloa du, bere kontatzeko modua, eta bi pairu personak esan didate. Gustatu zait, baina xamurregia. Okerra naiz, behin irratian edo esan zenuen, honekin pixka bat zure bizipen batzuk edo zure etapa bat zelan baita esaterren itxi nahi zen duela, ez? Edo pixkate alardetik, okerrez banaiz pixkate oraino, bueno, edo, en fin, mugimendu horretan pixka bat nekatu izara eta... Ni jarraitzen dut, atzo bertan bilera bat izan nuen, eta larun batian beste bat daukat, nik jarraitzen dut, bai. Baina gauza bada hor jarraitzea eta beste bat da hortaz idaztea. Orain eskuartean daukadana eleberri bat da eta fikzioa da eta ez du zer ikusterik alardearekin. Baina hain bizipen gogorrak edo beti azaltzen dira zuk nahi ez baduzu ere. Ni konturatu naiz orain, azken 2 liburuetan badagola hortik ateratako zerbait. Horrek irakatsi didan zerbait. Adibidez, bada eleberri bat Irumariak izena duena, eta hor azaltzen dira protagonistak zaharrak dira, 80 urteko 3 persona, eta hor azaltzen da gauza desberdin bat egin nahi duzunean, nola jendeak gaizki ikusten duen bide jorratuetatik ateratzea. Eta hori ikasi dut nik batez ere alardearekin. Edo, beste liburu bat ere etorri zan, eta hor kontatzen ditut zuri beltzeko argazkiak, eta hor kontatzen ditut haurtzaroko gauzak, fikziorik gabe, zuzenean, eta hor azaltzen da, azpimarratuta, nola maioria batek pentsa dezaken eskubidea duela minoria bat zapaltzeko. Eta hori da alardetik ere datorrena, zuzenean aipatu gabe. Baina guain fikziora itzuliko naiz, berriro fikzioa egin nahi dut. Eleberri bat prestatzen ari naiz. Eta ze irakaspen nahi zenuke izatea zure liburu horrek jendearengan irakurtzen duenarentzat, dela gaztea, dela heldua? Bat, irakaspena ez dakit, baina pentsa dezatela, irakurleak pentsa dezala bere inguruan, ze zailtasunak ditugun adostasunak lortzeko. Eta ze aixa, ze erraz, bilakatzen dugun desberdin pentsatzen duena etzai. Horrek, kezkatzen hau aspalditik, alardea baino lehenagotik ere bai. Zergatik ezin dezu izan nik hau pentsatzen dut, nik beste hau. Eta horrek ez gaitu nahita nahi ez etzai bihurtu behar, bakarrik ditugu iritzi desberdinak. Liburua bat erazanean 2 urte darama kalean bat, gutxi gora bera. Eta lehenengo irakurle taldea izan zen Amezketan. Amezketa da Gipuzkoan erdiko herri txiki bat, eta liburua bukatuta gero, irakurle batek, eztabaida bukatuta gero, irakurle batek, esan zidan. Esan behar dizut, hobeto ulertzen dudala Amezketan gertatzen dana, zure liburua irakurri ondoren da. Enitzen altxatu, nion besarkada bat eman, honezkero ikasi dudalako, dotore portatzen, baina esan jazta, harrapatu du.
ingurura begiratu, eta edozein arazo dala eta nola berehala gotortzen dan nor bere jarreran, ze zakarrak geran gure desadostasunetan, hori iruditzen zait arazo handia gure artean. Ez dut esango, Euskaldun hona bakarri denik. Adibidez, Katalunian orainik pixka bat ikusita horren astarnak ere ikusten ditut, baina tira, gure artean, desberdin pentsatzen duena etzai bilakatzen dugu, eta hori izugarri kaltegarria da. Nik nahi nuke, begiratuzuk aber plentzean edo Uribe kostan zer gertatzen den, eta ikusten duzun horrelako zerbait. Ingurura begiratu, batez ere. Bai. Beste zerbait erantzi nahi duzu, liburuaren inguruan, agian jende hortzen ez dena edo ez dakit? Nik irakurlerik gabe ez dago ezer. Eta nik irakurleak errespetatzen ditut gauza guztien gainetik. Eta gainera, sinisten dut, idazleak ez dakila ondo zer egin duen, baina irakurleak badaki idazleak zer egin duen. Eta batzutan uste duzu gauza bat egin dezula eta irakurleak beste zerbait ikusten du. Ba, irakurleak du arrazoia eta ez zuk. Zuk dakizu zer egin nahi zenuen, baina zer egin duzun, hori irakurleak daki beraz. Nik irakurle bat topatzen dudanean, falta zait belauniko jarri eta... Hola egitea. Oso ondo. Bueno, Arantxa, mila esker zure bizitagatik eta zure azalpenengatik. Zuei.